moduz, Amaia, zori zaituzen nirekin. Ene Josu, zenbat denbora ikusi gabe. Beitu hau nire neba Xabi da. Kaixo, Xabi. Kaixo. Josu ikastolan ezagutu nuen bizitegi kantolatutako hitzaldi baten. Eta bizitegi zer da? Utzi, Amaia, nik azalduko diot. Bizitegi elkarte bat da, gizartetik baztertuta dauden edo egoera horretan egoteko arriskuan dauden pertsonei laguntzen diena. Duela urte asko sortu zen, zu jaio baino askoz lehenago. Otsarkoaga auzoan hasi zuen ibilbidea, eta orain Uribarrin eta Errekalde ere jarduten du. Eguneko hainbat zentro ditugu, eta askotariko jarduerak egiten ditugu horietan. Izan daiteke ekintza xume bat, adibidez, kafe bat hartzea, garbigailu bat jartzea edo tailer okupazionalak egitea. Baita ere komunitate lanetarako jarduerak. Eta hori zer da zehazki? Esate baterako, larrua lantzeko tailer bat dugu. Baita egurra lantzeko beste bat ere. Eta horietan konpainiaz gozatzeaz gain, artisautza produktuak sortzen ditugu. Informatikako tailerrak ere ematen ditugu, eta aurrentzako jolasak antolatzen ditugu auzoko festetan. Hainbat gauza dira, egun osoa beharko nuke kontatzeko. Joen, ederki pasatzen duzu, Baina ez pentsa dana artea danik, Ez ez Josu. Ez noski. Bizitegi zerbitzu asko ematen ditu, pertsonei bizitzako hainbat arlotan laguntzeko. Osasunean, lan arloan, etxe bizitza bilatzen, azken batean elkartearen helburua da pertsonen bizikalitatea hobetzea. Baina adi, pertsonekin lan egiteaz gain, sentsibilizazio eta salaketa ekintzak ere sustatzen eta babesten ditugu komunitatean, bazterkeriarik gabeko gizarte bat lortzeko. Gutxi gora bera hori da bizitegi. Zer iruditu zaizu?